berrogeita mazortzi garen ariketa ingut, integral arrazional motakoa. Orduan lehenengo hasiko gara azpikoa Ruffini bitartez simplifikatzen. Minusi bat eta minusi zera. Vale. Orain Ruffini lortutakoa ordezkatuko dugu. Bidar, ekiz behi bat eta bidar da ekiz. Horrein guk lortu nahi duguna da, hau, batuketa batean bihurtza. Beraz, horrela jarri dugu, egin bat, eta guzti hau, bihar, dek. Beraz, horrein, MKT ingo dugu, XB bat, XB birena, eta orduan, A, XB bat ekin bihartuko dugu, gehi B, X, gehi birekin bilartuko dugu. Bidar da x. Arraituko dugu hau garatzen. A x gehi a. Gehi b x gehi bide. Arraituko dugu. Eta azpian ba. Berdin. X gehi bat. Bidar x gehi bi. Bale. Bi puntu honetara iritsita ingo duguna da. Hemen lortu duguna. Hasieran genukan honekin. Berdin duko dugu. Beraz, galituko zegu, x gehi iru, berdin, a x gehi a, gehi be x, gehi bide. Bale, hau pixka bat txukunduko dugu, x gehi iru, berdin, a gehi be, x gehi, a gehi bide. Bale, horrein berri jo berdinketa bat ingo dugu, ingo duguna dau, nekin bider berdin du, eta irua berriz a gehi bi berekin. Bale. Eta horrela lortuko dituguna dira bi ekuazio. Bat berdin a gehi b eta iru berdin a gehi bi. Bale. Sistema hau askatuko dugu. Lehenengo ekuazioan a isolatuko dugu, beraz a berdin bat ken b eta bigarrenean ordeztu. Bat ken b gehi bi b. Hemendik aterako dugu b berdin bi dela. Orain berriro han ordeztuta batken bi berdin minus bat. Beraz b berdin bi eta berdin minus bat. Behin a eta b atera ditugula, aurretik lortutako adierazpenaren ordezkatuko ditugu eta horrela lortuko duguna da berehalako integral bat. Beraz minus bat zati x gehi bi gehi bi zati x gehi bat eta guztia bidar da x. Eta hau dagoeneko berehalako integrala izango litzateke, beraz askatzeko min beharko duguna da bitan zatitu. Minusa kanpora aterako dugu, bat zati x gehi bi bidar da x gehi bia kanpora atera, bat zati x gehi bat bider dx. Beraz, hau izango litzateke minus ln x gehi bi gehi bi ln x gehi bat. Eta hau modu txukunago batean jarrita, ba horrela galituko litzateke. Ln x gehi bat berbi zati x gehi bi gehi k. Eta horrela bukatu dugu integral.